Kaixo Gaztezulo Sale, Kataluniako parlamentura bidali dugu saioa balestena. Nor eta David Fernandez elkarrizketatzera. Politikaz, kooperativismoaz, kasetaritaz edota futbolaz aritu dira. Horrez gain, sekretu bat. David Fernandezek armairuan zer duen badakigu. Jakin nahi alduzuzuk. Kanta bakoitzari eskatzen duen eman bar saiola azaldu dio Jon Basagurenek Leire Palaziosi. Izaki Gardenak taldeak disko berria kaleratu du azaroan. Aurri gara, izeneko lanak babesgabe egotea ospatu nahi du. Basagurenek hori eta beste azaldu dizkio Gaztezuloko kasetariari. Galderi Izagirreren erreportaje fotografikoaren abia puntua Maria Berrios soziologo idazle eta pentsalariak jarri du. Hiria ez bada ezagutzen, ezin da zer jakin arkitekturari buruz. Hiria deskubritzeko jantzita egitea hobe, ez duzuzte, Boa Txabal sudadera daukagu lehiaketa katalean. Proposatutako galderaren erantzun zuzen eman eta zozketan parte hartu. Eta datorren hilabetean... Abendua da, abendua da, abendua da! Bai, badakigu abendua dela, baina zuek imaginatu ere ezin duzu egin abenduak berarekin ekarriko dituenak. Ez esan, abisatu ez zaitugunik, lortu Gaztezulo kioskoan edo egin urte osoko arpidetza 22 euroren truke. Eta hilabetero etxean jasoko duzu. Gaztezulo, i eta ire munduak!